Mendeak igaro dira, baina oraindik ere inguru hauetan burdina da nagusi. Legazpin lantegiek bat egiten dute herriarekin. Herri osoa lantegi handi bat bihurtu da dagoeneko. Ibaiaren hildoan beheran zeginez. Eskualdea zabaldu egin dela dirudi, baina ez. Urretxun, kale artean, Felipe Bigarrenaren ordezkari batek eraikia, Ipinarrietako jauregi ikusgarria nabarmentzen da. Jauretxe honetako andreak sona handia izan zuen erregearen kortean. Baliteke bera izatea Velázquezek margotu zuen emakume euskaldun bakarra. Aurrez aurre, pareko mendi magalean bakardadeak Antiguako eliza inguratzen du. Zumarragako biztanleek bizkarra eman zioten ermita honi, nekatuta baitzeuden hainbeste aldaparekin. Gainera, eliza izendapena kendu eta baseliza xume izendatu zuten. Gauzak zer diren, Euskal Ermiten katedrala esaten diote gaur egun. Sibisaga, ibaia iparalderantz doa irteera topatu nahian. Badoa haran estu hauen artean, argitasun izpi baten bila. Zalantzak sortutako herria da Azkoitia. Izen hori ere ez zeukan hasieran, Miranda de Iraurgi baizik. Urteak joan ahala, lekua, eliza, nortasuna, dena aldatu zen Azkoitian. Hala ere, beti izan da inguruko familia aberatsen begikoa. Azkoitian jaio zen Ignacio Loyolakoa, Jesusen Lagundiaren sortzailea. Familia gerrazale bateko semea zen, eta antzeko izaera eman zion Kristoren miliziari, borrokalari eta diziplinatua. Santutegi ikaragarri honen baitan dago oraindik ere santuaren dorretxea. Hainbat bider handitu den kupula ederrak 65 metro neurtzen du. Bere handitasuna bistakoa da eta sekula ez bezala nabarmentzen da lautadan. Azpeitiak Salvatierra izena izan zuen urte askotan. Tenplarioei baitutako eliza auzotarrei oparitu zien erregeak haren inguruan herri bat eraiki zezaten. Erregearen asmoak aurrera egin zuen eta merkatariek harako bidea ikasi zuten. Sarerako zubiaren azpitik pasatzean, Enparango jauna zelatan izan zuten, beti erne. Kostarainoko bidea ez da xamurra. Horregatik Santa Engrazi eta halako mendi bakartien artetik pasatu behar dugu halabeharrez. Izan ere, oinez ibiltzeko bide traketsak besterik ez zituztenez, inguruko biztanleek pozarren hartu zuten Urolako trenaren etorrera. Baina 60 urteren ostean, trenaren heriotzak ikaragarri mindu zituen. Gaur egun, Aurrera izeneko lokomotorea txistuka dabil Azpeitia eta Zestoa arteko bide estuan. Baina ezin da harago joan, hantxe amaitzen baita trenbidea.
Itsasoaren urdina begiztatu aurretik, Urolako azken herrian geldigunea egingo dugu, Zestoan. Duela pare bat mende, ur termalak aurkitu zituzten hemen. 20ko hamarkadan, trenbidearen etorrerari esker, Zestoako bainuetxea Europako handienen parera iritsi zen. Ordura arte zestoarrek burdina lantzen eta salerosten zuten. Burdinari esker aberastu zen Liliko jauregian bizi zen familia, eta inguruko beste mordoska bat ere bai. Kostaldeko bidean, etengabeko joan etorrian, zubi honen gainetik pasatzen ziren hiriak lingotez eta mineralez gainezka. Ontziratze portua Bedua etxearen parean zegoen. Marearen indarra iristen den lekuan dago etxetzarrau, bere ontziola eta guzti. Bazter eder horretan egoten ziren itsasontziak eta gabarrak hilaran, gurdiak noiz iritsiko zain. Urola ibaia Paduran galtzen da, behealdeko lurren artean. Zumaiako arraunlariek onaino ekartzen zituzten baleak. Bertan zatitu eta ondoren koipearekin olioa egiten zuten. Urolak agur esaten digu kresal zaporeko uren artean.